Zergatik etorri zareten guzti-hoi, gaur Beasain eta Amikasunaren arteko partiduaren atarian gaurko egunez horreko dira horrekenezko ekitaldia geraituko hainbat urteranearen bizitza osoan Beasain Kirol Elkarteko jokalari eta kapitain ohia izan zen Roberto Turrientesi. Horretarako ekitaldi xupe honekin, orain Loresorta eder zoragarri batekin Beasain Kirol Elkarteko haur batek, familia artekoei, Beñat eta Ane seme-alabei eskainitako Loresortarekin ikusiko dugu, agerian utziko dugu hemen oroitarri honekin, plaka bat, Ane, Beñat, nahi duzuenean, erakutsi. Oroigarri honetan, ikusten dugu orain hemen, Ikurriñaren azpian eta Beasaingo bateraren azpian Roberto Turrientesen oroimenez, idatzitako bertsoa, Jon Iturriozek, idatzitako bertsoa, entzungo dugu orain kantatua. Kapitaina eta liderra, laua soinean hartuta, aurkariei errespetuz, taldekideari aupa. Partiduro pasioa, izerdia eta burruka, kolore txuri urdinez, beti komprometituta. Beasaindarron esentzia, arrotalai zabalduta, euskal zale artistata, lagun bikain bihurtuta. Turri jarri behartzaitugu, loina zentxak hiltzatuta, klub honen balore denak ordezkatzen dituzuta. Klub honen balore denak ordezkatzen dituzuta. Ordezkoen aurkiran beretziarekin, Marin eta hogeiarekin berezi hartua. Entrenatzailea, 19an ordezkoen aurkia 13arekin Tejada.